Urrengo urtetara e, begira, alundia e, aldundia modernizatzeko erabaki importanteak e, ari gara e, hartzen. Gure ikuspuntuz, eh, aldundiaren entorkizuneko oinarriak zutabeak e, ari gara jartzen e, eta beti esan dugun e, bezala, enplegu publikoaren alde egiteko dena ematea da gure asmoa eta estatuak albedatzen dituen zirrikitu guztiak eh, aprobetsatuz oraingoz.